Gaurko gaia edo pentsaurren arrazoia da erantzutia prentsan egin den salakateari batzuei. Hondartzan zaldi lasketerari buruz, karrerari antolatzeko buruz egin diren salakateari erantzutia. Hasteko, penoan esan nun bezala, ez nuen gai hau prentsara eraman nahi. Nire ustez, bozerame batzordetan erabaki zen hau penora ez eramateko, eta gai hau teorian konponduta zegoen, eta esen behar jendea mariatzea. Hala ere, ezin dut utzi, egin diren salaketak erantzun gabe. Eta horregatik nahi dut esplikazio bat eman, eta adierazi zeatik hartu nun erabakiak. Hasteko, hori, ni izan nintzen erabaki hartu zuena. Ni naiz ez esan zuena, eta ni naiz askatia eta ni naiz hori behar duna. Turismo zinegotziari telefonoz garbi esan nion nire erabakia zela, eta antolatzen ari zirenei hori transmitetzea eskatutu nion nire erabakia zela. Orduan, ez dut uste eskutatzen ari izenik edo lakorik. Horri argituta, saiatuko naiz esplikatzen arrazoiak ezetz hori emateagatik. Azkenean, deno gustatzen zaigu baietz esatea, baina batzutan ezetz ere esan behar da. Eta horretako saiatuko naiz pizkat esplikatzen ze prozesu egin behar da onartzeko aktibitate bat martxan jartzea eta gainera hondartzan baldin bada gehiago. Hasteko udaletxean sartu behar da eskaera formal bat eskatzen zaldi lasterketa edo behar dana. Eta hondartzan baldin bada protokolo bat kumplitu behar da, azkenean hondartza kudeatzeko EMAS eta ISO 14000 daukagolako. Hondartza da gure turismo arloan uste dela gure herriko balioa handiena, eta saiatu behar dugu hori zaintzen aldeun neurrian. Esan duten protokolo honetan, departamento guztietako teknikariek eta zinegotziek hartzen dute parte. Eta azkenean egiten dana da sakon estudiatu egiten den proposamena, eta baldintza jarri, eta behiratuko nola egin, eta zer egin dezakegun eta zer ez eskaerari buruz. Adibidez, zaldi laskerketa honen eskaerarekin, zaldiak non kokatu diren, lasterketan nondik nora izango den, jendea non egongo den, nola garbituko den, jendea nola babestuko den, zaldiak hondartzara nola jitziko duten, eta nondik eramango duten, animaliak ze kumplitu behar duten, ze baldintzak behar dute, bakunak eta hori, eta abar. Guzti hori pentsatu behar da, eta estudiatu behar da, baimena eman baino leheno. Eta beste alde noski legea bete behar dugu, eta gure ordenantzak ere bai. Kasu honetan, eta ez da lehenengo aldia, ez egoen eskaerarik. Pentsatuta izango dute batzuk nola egin eta nola kudeatu guztia, ziur nago ez egoela pentsatu gabe dana jarrita martxan, baina udaletxean inork ezekin ezer honetaz. Turismo batzordekideek ere ez egiten ezerrez. Hemengo teknikariek ere ez egiten ezerrez. Ni enteratu nintzen prentsa irakurtzen. Eta bueno, ikusita zen bere eskaera telefonoz esan nion, ordenantzaren kontra juten zela eta zin zela baimendu. Eta ordenantzak zehazki, ze esaten duen, hondartzan zaldi ibiltzea zehazki debekatzen du. Eta gero, beste parrafo batean, artikulu berdinean esaten du, udalak izango du aukera gune bat izteko. Baina zertako itzi gune hori. Nahi deguna egiteko, noski. Azkenean, guk kumplitu behar dugu ordenantza, eta bakagu aukera izteko edo apartatzeko gune batzuk, adibidez, zurtxapelketa kaseta jartzeko hori iztia eta hori babestia, edo hondartzako eskulturak egin behar badia, edo playeroak egin behar badia, noski, udala izan behar du aukera hori. Eta horrela esaten du, Udalak hondartzan jarduera antolatu ahal izateko guneak mugatzeko eskubidea izango du. Guneak mugatzea. Eta lehen esaten du, debekatuta daude honako kirol hauek, soka, aingura,
edo beste edozein motako loturak behar dituztenak. Trakzio mekanikozko edo gurtaberezko kirolak, saldikoak, edozein modalitatean, edo motor ibilgailuak, autoak, motorrak, koak eta bat, eskatzen dituzketenak. Orduan, nire ustez bakagu gune bat mugatzia, baina ez justu hori iteko, lehenengo parrafoan esaten du hori debekatuta dagoela. Orduan, nire ustez udalen ahalmena ez da ordenantza baten kontra juteko, baizik eta ordenantza egiteko edo aldatzeko. Eta lehenengo alkate ordia, nire ustez, ejemplo eman behar du, zer egin behar den eta zer ez, eta ez ordenantzak ez betetzeko. Benetan proposamena interesgarria baldin bada, egin behar deuna da ordenantza hori aldatu, eta bozeramai batzordean erabaki zena zen hori, ordenantza aldatu, eta hori baimendu, hurrengo hilabetetan hori martxan jartzeko, edo datorren urtean hori martxan jartzeko. Eta horregatik turismo zinegotziak ezeskoa jasozun, telefonoz egindako eskareari gaina. Eta horregatik ondore, bozeramai batzordeak erabaki zuen, bere alderdiko kideak ere antzeuden eta hau batez onartu zen ordenantza aldatzia eta gaia plenora ez eramatia, bakarrik eramatia aldaketa. Laburtzen, ez egoen eskarari formalik, inorekin kontatu gabe turismo zinegotziak udalean jakin gabe dena hasi zen antolatzen, telefonoz behinbenik ezin zela eman nion, bozerame batzordean alderdi politiko guztien artean erabaki zen irtenbide bat ematia, eta nire ustez egiten diren salaketak partidista, malintenzionado, interesado, hori pentsatu behar dugu zein den partidista eta prepotente. Denen artean hartutako erabakien baten aurka joaten dena, eta nahi dutena egiten duna, edo bere lana egiten duna, eta ezin den baimen bat ematen ez duna.